Qué feo, guapa. Denok komisioate, nire bai. Hola, segizagun beste urte askotan. Alde gehiagoan. Bueno, lehen urtean, progresa egin nuen, posible albazan berriz etorri urtzela. Hemen nago, eta oso gustura, Vale, opariak, oain zerbait eman dut. Eta gero, hemendik 3-4 egunera, gau batean etorriko naiz, opari gehiago gir, baino, gau hortan, zuek zapan. Onartzia, olentzerontzat zer zoriona, elkarte hontan sartzia. Alaitasunez berso kantatzen, zuen tartean jartzia, denbo berean Jesus hautsoan, berri ona ekartzia. Zuen, iruditzen zuen jarri